Okerkale irratia. Ibaizu. Kaixo guztioi, zer moduz, gaurkoan ere hemen gaude Ibaizun, zuei sekulako saio bat emateko prest. Bueno, nola hasi dugu saioa, Manix? Ez dakit, beti bezala, ez? Bueno, beti bezala, ez, hasi dugu, gaur egun oso modan dugun ASMR delako, bueno, podcast eta YouTubeko hainbat bideo daude, horrela jendia zarata arraruak eta eskuekin gauza arraruak egiten dituztenak. Nik zarata arraruak eta eskuekin gauza arraruak beti izan ditut, ez dakitzen nobedadeak horrek. Bueno, gaiz aldatuz. Albisteak. Albistegia. Strikersek bueltatzen direla, esan omen du. Strikers, Strikers, nola esatzen. ze talde hori, zer da hori? Ni gaztia naiz, hori boomerren kontua da. Hostia, boomer, eh? Boomer. Bueno, nortzu dira, strikers delako horiek. Orkestu zuen burua, mesedez? Bai, arratzaldeon, hemen txegaoz, ni bai, Katxalote. alias Katxalote, Katxalote, oida, earra. Sánchez, ones, Alias, el Amancio Ortega de Barra, Oida. empresario textil. Dani Naparra. Lander. Orain, bueno, garaiak aldatu dira, ezta? Strikers ezagutzen ez duan erentzat, 2000 eta piko, 2006an edo sortzi, bai. bueltan ginela. sortutako punk Street punk. talde bada, baina, bueno, orain punk hoi estilotik aratago gauzak ere egiten dituzue, ezta? Brigade Loko adibidez, Brigadeloko ez da hoi. hori da. Maneix, zerbait? Ez. Hemen hona etorri gara. Arratzalde pasa. Okerkale irratia ezagutzera. Albistegi frustratu honekin, ez dakit nola jarrituko dugun, albiste proposamenik, Maneix? Bing, beti. Big Noticias. Bai, noski. Vale, ahí vamos. Gure konfiantzazko iturra. Hay que darle. Bueno, beste behin ere, Bing Noticias. Bagoaz, izenburuarekin, goiburuarekin, eta albisteak dio, Chenoa es la invitada low cost más elegante y original con este conjunto de top y falda en tendencia. Bueno, Ibai, zer diozu zu, enpresari textil moduan? Argazkia baldagatik guztia. Bai, hemen txeno. Txenoana. Rollo Ryanair. Jaseus, Low cost. dotoria emakumia. A ber, txenoan fana izan naiz txikitatikan, eta ezin dut esan gaizki gatze saionik hori. Egia da jau da parteako pixkat luzia eta mangal luzia eta gonal luzia eta... Piskat, princesa Disney, ezta? Bai, rollo Rapunzel, gaina melena luziak. Antiojoak eudia, lehenoko Operación Triunfoko epokakoa dia, no? Sarsarra dia biek, bai. Ez dia pixkat Spice Girl. Tipo Anastasia, ez? Puede ser. Anastasia nantzeakoak, bai. Bai, look bastante 40 principales, ez? A ber, nik uste hauek bai jazte bela gauzak
albistetan asaltzeko, no? Porque, zer daka, soineko normal bat, ez? Ez da beste... Normala, baino garestia, izango. Ah, bueno, hori seguro. Nik ikusten ez diotena da, low cost markako izateko krokodiloa ez daka biztan, ez? Ez. Ez daka. Zapatak ere ez krokodilonak, así que... Bueno, de la firma andaluza, Kaima, krokodiloa, ez? Baina kaimana, bai. Kaiman. Eta zerri otzeitu be low cost jartzen du presioa. Conjunto formado por top y falda de largo midi. De low cost. Cachalote tiene ahí nido de mercado. Nicho de melena mercado. XL. Nik ez dakit low coste izango da, baina katxalotez low cost, ez da. Kalitatea, Ez gehiatorri propaganda itea, baina ni saiatzen naiz presio... Nola esatea? Egokituak. Egokituak... Lehiakorrak ez. Aldik eta... Herrikoienak. Herrikoienak egiten. Aldan enean. Baina laga ingo deuzea, eta bestela... Txenoantzako sortuko eti igual soineko bato. Bai. Bueno, beste albisterik, Manex? Eman, urrengoari, a ber. Urrengoari. Bai, pare bat, gaur pare bat. Nik uste merezi dula pare bat iteak. Bueno, Kirol arlora pasako gera orain. Men's Health webgunetik, hau. El increíble bíceps de Vin Diesel acapara todas las miradas en la Fórmula 1. Zerbait esateko? Nik zarantza, nik uste nun Formula 1ak gasolinarekin zebiltzela. Txistia lapurtu biak, tio. Hijo de puta. Ibilia hilo, eta ingo grazia me. Ibai? Ba, justo Vin Diesel eta zitzeiten Australian honitzen kontzertu batian, antotemian, eta zeon tipo bat behan iguala, tio. Eta segurata? Bai, segurata bat. Nik uste, buruzoia izan ezkeo, eta kriston besuak eukiezkeo, ja dakazu esate be Vin Dieselen antzakazula. Eta tipua ikustiak inbakarrian beldurra ematen nagoz. Bueno, behin Kirol albiste hau komentatuta, bestelako albisterik edo berririk baldugu? Proposamenik? Kirolarekin lotuta... Edo beste edo zein gai? Gure herrian badago notizia bat hor, bueltaka, ez da? Ze notizia? Azaldu pixkat? Herriko kaleetan pegatuta, esaten duzu? Bai, herriko kaleetan pegatuta. Pilota partida baten ingurukoak. Zerbait ikusi ahal izan dugu. Vale. Jarraitu. Maiatzaren 20an, debarren egunaren bezperan, Aldatx pilotalekuan 11:30 sekulako partida izango dugu. Mikel Goñiren, esan bezala, frontoietako agurra. Mikel Goñi preso oiaren agurra. Ze iritzi duzu, Manex? Ikusteko gogoa ematen du. Bai, partida erakargarria. Hainbeste, etxetik urrun hainbeste denbora egon ostean, bai, egia esan gogo desente, ezta? Euskal pilotaria, Euskal Herrira. Zapatuan esan dezu dala, ez geho jorgan geuka, igual, no? Basoak apurtzen, esate zuen eskuakin apurtzen zitula basoak, hola, klak. Bueno, bi partida daude, aurren partida, baina ez zaigu interesatzen. Eta helduen partida, ez guri, ez inori, suposatzen dut. Gurasoei, akaso. Behaien gurasoei. Eta helduen partidan, sekulako norgehiagoka. Bengoetxea, 6. ez naholarekin. Eta Mikel Goñi, koka lagun. Aspaldiko laguna, ez da? Horrela ulertzen da zergatik ez da nau umeen partida. Hori da. No apto para... Beste liga bat da. Azkenean Mikel Goñik eta koka aspaldiko lagunak dira. Bai, lagun honak. Bizitza oso bat. Eta despedida baterako ere, nahiko lagun... Bai. Ez? Agian biak... Arriskutsuak. Biak eldituko dira juergan. Goñi eta koka juergan igual. Koka seguro baiet. Eta Goñi urruti ez da ibiliko. Non koka Goñi. Eskuz esku. Bai. Bueno, Vin Dieseletik Mikel Goñira. Kirolari, tartetxoa eskiniz. Hala ere nik gordeko nuke pilotan Mikel Goñi eta koka eta pilota kontu guzti hauen asuntua ustekabeko kolabo saiakera bat eiteko. Bueno. Vale. Aurrerago lagako eborton. Bueno, zakutua emango jau? Bai. Kokatik zakutora? Altema. Mikel Goñirekin gaudela aprobetxatuz.
Alô, meu povão! Vamos festejar! Inspirazioaren zakutoa. Vamos celebrar, quero festejar essa explosão. Bueno, bain zakutu eragiten hasita, lehenengo gaia zein dan. Bueno, bale, bai, gai hau garrantzitsua da. Gutxi itzein izan da gai hontaz, baina nahi askotan loak entzen diten zerbait da. Badago nolabaiteko mito bat, belaunaldiz belaunaldi erreproduzituz joan dana, dala zozoak beleari ipurbeltz esaten diola. Baina, dano dakigu, zozoak beleari kiu edo horrelako zerbait esaten diola, beraz. Ba, bueno, jakinda norbaitek hori bere garaian asmatu intzula, oazen zerbait sinesgarriagoa proposatzera. Zer esaten dio, Ibai? Zure ustez? Zozoak Nik uste beleari. belea izan zela lehenengo animali horietakoa, hasi zela ipurdian opera huiteia, no? Batu, beltz hori Blanqueamiento kentzeko. anal. Blanqueamiento anal intzuan igual lehenetako izango zela. Ordun, zozoak beleari ipurdi zuri. Ipurdi zuri izango dien egia Esan da. beharko lioke. Edo ipurdi zuritu. Ezta? Bai, zerbait bai, edo... Edo, ni berriz Zuritu de epentzau pelado berri. edo... De Culo pelado. Blanqueado. Ah, vale, vale. Blanqueado. O modernillo, deitu diezaioke. Ez? Edo, bueno, biak beltza diala Edo jakinda. beleak zozoari soso. Josifen diminutibo atsegina. Soso. Bai. Dato Edo relevante. xoxo. Igual Jadizen bezala. Edo niga, estatu batuetan bezala. WhatsApp, niga. WhatsApp. Hostia, ona. Bai. Adibidez, ere izan daiteke, ez? Beraz, ze proposamenekin gelditzen gara, bai. Hostia, eski ya Nere ustez, zozoak beleari WhatsApp, niga, ez da txarra, Ez da bat ere txarra. Ba, Kamiseta bat atea genezake. adjudikado. Venga. Adjudikado. Beste bat. Aterako. Dale. A ver, mugitu zakutua. Venga, dinamismo. Norgehiagora karen bat, edo zerbait tokatzen dan. Vale. Lontz. Lander. Bota, zak. Zuretzat. Norgehiagoka bat. Nork irabaziko luke? Bob Marleyk edo Andoni Egainak. Hombre, A puños. Nik olako galderak beti irekian botatzen a ditut. fumar porros Bob Marley, a fumar puros Andoni Gaña. Hostia, ona. Nik uste hor zeharkako arrazoiketa bat inberdegula eta galdera berez dala. Zer dago gorragoa? Marihuana kartoiakin zuzenian erretzea edo dukados beltzak erretzea. Barkatu esatia, baina nik uste, aparte dukados beltza gogorra dala, norgehiagoka hau honek ez dauka zentzurik. Argi dago zeinek irabazi duan, ez? Andoni Egaña. Andoni Gañak, bai. Irabaztera ohituta dagolako. Eta gaur egun bizirik jarritzen duen bakarra delako. Hori da. Nik esango nuke buruz burukoan ere baduela ikusi merko zan. Eta hortaz aparte, Txoria. Eta hortaz aparte, segurazki, no woman, no cry, doinuarekin bertuak botako ditula, putak gumiak. Resarciéndose de la muerte de Bob Marley. Egia da gaur Horrelako egun, etxai bat. gaur Hori egun bai. bilak bizirik egonezkeo, gaur egungo, oza, nik Andoni Gaña ikusi nun gaizki pasatzen deban. Hori bai. Manexek jarrizun, ez du jarrizun Andoni Gaña. Ez Bom- zituen ez da proak ere zurezten. Hori Maialen Lujanbiok ere ez du lortu hori, eh? Bob Marleyen Que conste. hile luze hori Andoni Gañak hartuko luke. Baita. Hostia. Baina ere bai. Ostra, hor. Bueno, Egia da, urrengoan, olako korapiloak iten utzi ezkero, erorita ere hor jarraitzen dula eleak. Vale, beste bat aterako dugu. A ber. Alex, zuretzat hau. Nork irabaziko luke? esan. Edo tabakoak. A ber, dano dakigu. De cajón. Kartelian, zeonian, tabako kontrabandista zela, edo hori esaten zen, ez? Ez dakit, nik bakarrik gehituko dut. Tabakoak hiltzen duela. Ez. Nik uste hau zentsura garria dela, Sinceramente. Nik
nik ingo nukena da, zentzuratuko nuke izena. Eta esaten den bakoitzean olako pi bat jarriko dugu. Beraz, batematek esaten badu. Edo jarri dezakezu Ibaien. Fiu, hori. Baita. Kopia pega, no? Bai, kopia pega tingo. Zozoak beleari tensiona. Fiu. Bueno, beste bat aterako dugu. A ber, zer tokatzen dan. Galdera bat. Irekia botako dugu, galdera bat. Eiza bai. Nik ez dut inoiz, nui karabina leheno txikitan baina eizago, eizatzeian animaliak, benez, jateko saliar, ez? Ez dakit. Eiza bai. Bai. Zergatik, bai. Ez dakit. Azaldu beharko nuke zentzurarik gabe. Por supuesto. Intensidadea jaitsiko dugu programan ana. Poliki. Ezki eiza gai polemikoa, inork ez ditu... Esango nuke, feminismoakin sartzea eta gero, hau izan daitekela gai lokatztsuenetakoa. Bueno, beste bat ere... Lokatzetan sartuta ibiltzen den basurdea adibidez. Bai, basurdea tiro. Bai, está. No me daría ninguna pena el tiro en la nuca a un basurde. O un zapaburu. Un zapaburu. A ber, nik eizai askotan ez dut, oza, uso pasian dibiltzean ean usoka kauta, gero jate aldia usoiek. Topa hoin berdia lehenengo, no? Baina usuak dakan gauza garrantzitsua dakala mucho valor de uso. Bueno, eta gero, aurrekoan komentu zen usuen arazo esolatan ondo ez debako usuak, eta igual iztari dana berdia usuak akatzeko, no? Claro. Anekdota hori lehenengo programan komentatu nun, baina hijo puta deitu zian norbaitek. Kaletikan. Jakin dezala, Bai, jakin dezala, ez tezu programa entzun. Joder. Así nos va. Ah, bai. Barkatu. Stop. Hemendik dei egiten diegu gure entzulei, ez da, Maneix? Eiza praktikatu dezaten. Ez, eta hortaz aparte, denle like y suscríbanse gure kanaletara, eta Baina. batez ere, zuen feedbacka nahi dugu. Hau da, idatzi eta bidali zuen mierdak, mesedez, gure YouTubeko kanaleko bideotara. Komentarioetan ipini. Komentarioetan txose jarri. Eta esan nahi baldin bazute, aber, eiza bai, eiza ez. Hori da. Eta bide batez YouTubeen sartu baldin bazute ikusi dezakezue debako eiztari bat... Brigade Loko. Tiro Oia. temerario bat praktikatzen. Bueno, hori, bideo horren esteka, lagako dugu Jarri. Nahi dut entzun eta irakurriko ditu komentariorik onenak, mesedez. Bueno, komentatu gainetik, bideoa, Maneix. Bueno, hor ikusten da tipo bat reflektantiakin, Antzetorrek. rifleakin urrutira begira. Doiek tiro batzuk dira. Basurdea, hor da basurdea. Eta goitik hanbera morrosko bat datorren bitartean, Reflektante batekin. linea arauak errespetatu gabe, eiztariak tiro egiten du. Atzean bere kidea dagola, eta hori da sekulako imprudentzia. Heroikoek kahia zulotak eta, heroikoek. Heroikoek kahia zulotak eta. Kahia zulauzoak. Bai, ondo kahia zulotak hundek, heroikoek. Euskerara itzultzen nahi baldin bazue, kaxa, arnaz kaxa zulatu diola esaten du. Bai. Birika, biotza, zonalde hori. Kahia zulota, aurak eukoek. A ber, ze iruzkin dazka, bideoak, Alex? Ha fallado al jabalí y al compañero de Milagro. Quítenles los permisos de una puta vez a esta gente. Adibidez. Gehiago. Edo, sucede cuando tienes puesto solo un ojo en la mira y el otro cerrado. Solo queda espacio de mira en el puro objetivo. Sasi jakintxo Un asko da. profesional apunta con ambos ojos abiertos y tiene amplia visión para darse cuenta del entorno. Ez dakit enteratu zedaten, baina akusazio gogorra. Bai, eta hau, komentario teknikoa da, Ez profesional. Horrek eiza bai esango luke. kalifikatzen Gabriel du. Sierra, eiza, zerbait badaki, Nik uste dela, eiza bai baina. Bai, baina. Hori Eiza bai, elefantiako izatzen baina. egon porque... Profesional Eiza teknikoa. Baina hori asmatzeko eta bizitza osoan begi bat iztea, no? Hobeto apuntatzeko, Tiro no? pitxoian bai, ez da, bai.
Nik uste Dani. Obelixei emateko begia izte genuen hor. Eta nik ati agartzeko tiro pitxiguen askotan begi bat itxi. Profesionala baldin bazea ez, ordea. Hor dago diferentzia. Zuetzea inoiz izan atakartzen profesional bat. Profesionalak bi begiak zabalik. Claro. Bai, Claro, ikusteko Hori esaten du. inguru guztia. Sierra jaunak. A ver, zer gehiago. Estas personas Así deberían funciona estar la todas en la selección cárcel. natural. Banaka, mesedez. Darwin. Buff y lo ponen en redes sociales. Madre mía, qué poca cabeza. Bueno, 000 Meki 000 dio, así funciona la selección natural. A ber, asuntua da, behan laguna o gertu baldin badu, osea, zuk tiro iteko zeon berda. Bideoan azalpenen nahi dezu. Kontua, Ez, iztaria eson berda, zure atzia no, parian egon dezin dezu tiro agota, no? horreko Bakoitzak daka bere kontua da, tokia. bideoa ikusten ez zuten guztiontzat. Basurdea tiro iten diola, bere tiroko lerro horren atzian, beste pertsona bat historia egon da. dagoela. Eta hori da, Baina- rifle batekin Baina naizea. bestea da mugitzen, bestia da gaizki egiten. Bueno, Bere bestia- lekua bestian- galtzen du. Bestia iko da mugitzen. egiten hor, basurdiak Baina ekartzen. tiro iten dunak ezin du tiro egin. Nik ez ditut, eiza teknikoaren legeak ezagutzen. Hoi ba, betu YouTubeen Nik zenbat uste komentario irabazi dituzte. Gure lagun Imanoli ditu algeniokela. Crazy egoism go home, bezalako Es un komentarioak. marciano. Edo, Miguel Ángel 79 dioen bezala, cuanto más viejo, más pendejo. Ai. Bueno, pendejo honekin amaituko dugu. Vale, igual programa aurrera doa eta tokatzen zaigu astea deiekin. Bai. Deien sekzioa. Bueno, Ustekabeko kolaboraren sekzioa. Bai, zein editu berri du baino. Nik deituko niok Manziri bigarren aukera bat emango Horrekoan dugu. esuan hartu, ez? Bai, Hori da. hori da. Aber gaurkoan hartzen duan. Eta galdetuko nioke, bea aditua da, Bai. pelota kontuetan. Pilota kontuetan, Nik gure galdetuko konfiantzazko nioke. aditua da, bai. Goñi kokatuko duen partidan, bere Goñik favoritoa eta zein den. kokak, oroita Bai, gazi, bai. dezagun. Noski. Ey, marqué tu número, hoy de vuelta, del otro lado no, por respuesta. TKBko kolaboa. Estoy cantando y se me escapa tu nombre, he intentado olvidar pero no creo que funcione. Moto dituko izan. Bai? Kaixo, Gorka? Si? Bai, hemen, okerkaleko ibaizu irratsaiotik zuzenean. Zer moduz? Euskal Teletik handitzen ezeinatela. Ba ez, momentuz beste lan batzutan gabiltza, baina zer moduz zaude? Eskerrera. Gigate. No me gigas. Hementxe Bai, gaude, esan. gaur gonbidatu bereziekin Ibai Sánchez eta Lander Raznal. Lontz. Bai, Mantxi. Ase horea. Haze horea. Gurea ere bai. Bueno, zuri deitzearen arrazoia, alde batetik, albistegian komentatu egun, kirolen atalean komentatu egun, albiste baten bueltan hitz egiteko izan da, ezta? Bai, Manex, gogorarazi, mesedez? bai, kontua da. Deban, sekulako pilota partida jokatuko da. Mikel Goñi eta Koka, beste bi naurka. Eta nahi dugu zure pilotan aditu bezala, zure aurre ikuspena partida horretan zer gertatuko dan. Zer gertatuko da partida horretan, Gorka? Partida zer da, 22 tantotara? Ez da, Ez que bat, dakio Mikel Goñi 22 tantotara ez da laiatzen. Bere frontoietako despedida da omen da. Horregatik jarri dute kokakin. Ja, nik uste eta marra tanton bokatuko dula Goñik. Asko jota, Bai, Bien artean, Baina Osea, partida amaituko da. 5-7 edo 6 empate igual bukatuko partiduak. Bizitzarako arrisku bat, nalako bere biziropenerako arrisku bat. Bai, badi medio bihotzeko bat ematen edo gau pasa juten frontoira, ez litzatekela lehenengo aldia izango, nik uste dara bukatuko dara partiduak, bai. Eta gertatu daitezken aukeren artean, badago partida amaitu aurretik baten bat atxilotzeko aukera edo horrelako zerbait? Bere sekitoa baldin badator, bere staff partikularra, agian bakarren bat Bere justizia pajeak, difizia ezta? etorriko. Hori da. Bere gameluekin, agian bakarren bat
justiziatik iheslari egongo da. Así que, igual, redadaren bat ikusi daiteke partida horretik. Bueno, a ver gamelu asko ekartzen dituen. Redada inezkeo? Claro. Komunetan geraukoa. Izkutatu ingo. Komunetan geuko. Atzelari gabe jokatu Igual beharko du. Javi Bastida suplente otzein berdeu. Bueno, Gorka, eta behin hau komentatuta, zein da zure... Venga, porra batin, partidorako. Ba, lehen esan eta, izan da. 22 tantora aiatzen baldin badia, ez dakit nik uste, goñik irazi edo irabazten utziko diotela. Ha. Partido Pero, amañado. Partido amañado, bai. Ba, nik ez dakit, 22 amabi. Amaika, bi marrak. Bueno, ez, gutxio, bestela, 22 gehi amabi, 34 tanto gehiagi da hori goñintzako. 22 bat, zango nukerek. Bat, hola, negabekoa edo izaten da noretako, ez? Bai. Gaboretan ikusi nuan nik, Bilbon pasian Mikel Goñi. Nahiko ondo ikusi nuan, 120 kilon bueltan, dana esan bihar. Buelta ona da hori. Baina bai, osasuntxu. Vale, oain, aitortuko dizugu zuri deitzean benetako arrazoia ez dela pilotan aditu bat zehala, ze... Sosketa tokatu zait? Ez, Momentuz ez. ez. Proposatu behar dezu urrengo lehiaketa, bueno, badakigu komentatu zenigula, txitxarro tartean zekan proposamen bat urrengo lehiaketarako, beraz, hitza zurea da. Bueno, nik usteet, olako toki emblematiko bat izan da, eta gaur egun, pues, historia aurreko baiara geran enean, pues, horrelako leku emblematiko eta historiko bati, pues, dagokion tokia jarri behar zaiola. Orduan, bakalauaren historiako museoa, uste dinarko zer litzatekera. Bueno, baina Txitxarro dantzarekuan. lehiaketa planteatuko dugu, ez? Lehiaketa formatuan. Bueno, hori da nire proposamena, Claro, agian baina- jendeak Prozesu parte hartzailea. Hori da. prozesu parte Eta Gigunen hartzailea da. egin bezala, Alamedarekin egin bezala, prozesu parte hartzaile bat irekiko dugu Ibaizutik, ezta? A tomar por culo el Bai. chicharro. Bai, edo berriz irikitzeko proposamena ere, herri ekimen bat antolatu balda ere. Bueno, momentuz lehiaketari hasiera emango diogu, eta, bueno, Manex, azaldu mesedez, lehiaketaren oinarriak eta parte hartzeko modua. Vale, aurreko esamoldeak euskaratzeko lehiaketan formatu berdin erabiliko dugu, eta honetan eskatuko dizueguna da, helarazteko guri, nahi baldin baduzue korreoz, ibaizupodcast@gmail.com. Bidali korreo horretara zuen proposamenak txitxarroko eraikinarekin, Zer egin? hori, ze proiektu eraman daitezke aurrera. Eta Giza argudiatzen baduzue. proiektua, akaso? Parte hartzaile eta gardena. Argudioak ere eskertzen dira zuen proposamena indartzeko. Bueno, adibide gisa, igual pare bat adibide Bai, komentatzea Gorkak bota du berea. Gorkak bota du bat. Ruta del Bacalao delakoaren interpretazio zentroa edo museoa, ezta? Bai. Gorka? Bai, okurritu zaitere, Txinan, Tibeten, omen dago museo bat nun Txinako etnia ezberdinak erakusten dian, eta figura jarri ordez benetako pertsona jarrita eskate. Osea, Jendeak uste hongo zanan, En plan zoológico. Bizirik gelditzen dianak. hori da, pertsonez osatutako zoologiko bat, bai. Pues horako zozer, igual antolatu alda. Baina justo tematika horrekin nahiko zaila ikusten dut, Bai. Bueno, baina leheno tipo askotakoa zeuden, sakaben zeasianak que llevaban las art, geho zeuden bai tipo bunker, Bueno, hartzen museoa tipo, izan daiteke. Vampineruak, geho zeuden hor... Art museoa. Parkinien eta egotezianak de parkineo. Museo de las txitxarro Artes y las etzian Ciencias. sartzen. Nik uste hor jende variopinto asko zeola. Vin Diesel asko sarreran bai, Pelos cenicero. pero cenicero. Akaso Mikel Frantsesak, Goñi ere lantzean behin pasara bat Mikel Goñi eta egingo- koka ere, bai. No, noski. Piercing- Bikote artistiko moduan, ezta? Piercing tipo... Horiek beti gorriz. mordua, ez? Beti favorito. Zeasianak, fosforituak eta Ah, silborrekoa, claro. sudurrekoa, mingainekoa, bekainekoa. Bai, olako gauzak desagertu dira, hori egia da. Bueno, Gorka, orduan, lehiaketa ireki dugu. Mila esker, eta,
bidali zure proposamenak. Bueno, hori da. Bidali zuen proposamenak, aipatutako helbide elektronikora, eta honen ari sari bat emango diogu. ikusiko dugu, ze sari, eta datorren programan, zehaztuko dugu... Aprobetxatzen dugu, jartari irabazle. oroitarazteko, oraindik ez Goñi eta tegula ikusi bere kokaren kamiseta. partiroko bizarrera edo horrako, eso zer ez? Goñin kamiseta. Bueno, Hostia, Zerbait ona izango zen merkeagoa hori, igual. Egoñin Goñin kamiseta firmatutako bat, ez kamiseta da bat. txarra, ez dakagu presupuestari gorrako. Lortuko dugu. Korta. Vale, Kokari eskatu alzaio zerbait. da? Hori da, kokan kamiseta bat, sinatuta, hori zer da, marrekin edo... edo izerritutako kamiseta. Bueno, ikusiko dugu. Sakuto berria bestela. Partidura jungo gea eta eskatuko diogu, a berse pasatzen da. Bueno, Gorka, mila esker, deia hartzearen, eta, bueno, harremanetan jarrituko dugu, ezta? Zuei benetako plazerra izan da. Eskertzen dizugu Euskal Telekoak inala pentsatuta hartu izana. Bai. Oferta tingo ziatelakoan, baina bueno, ez dago. Interneteko presio bajatzeko erarikan. Bueno, eskerrik asko. Bueno, Gorka. Venga, Gorka. Aio, Aio. agur. Eta zuei ere entzule maiteok agur esango dizuegu. Urrengo Ibaizuren programa batean entzungo dugu elkarkako txartean. Bueno, amaitzeko aurrekoan ningen moduan, gaur Lander eta Ibai hemen eukita, programari amaiera emateko abesti bat eskatuko diegu, ezta? Vale, emango dizkiegu 15 segundu ja hasita. Venga, Lander, zaizuzu. Ez, Gure garaikoak. Bai, Adostu. hori da, zuen garaiko bat. 10 segundu gelditzen Goñi eta koka tartean eukita rantxera batzuk igual, ez? Rantxera batzuk 6 segundu gelditzen dira. Poni ranchero 3. 3 segundu gelditzen dira. Priete guajalotes. Cojón Prieto, segundurik ez. Karcelero. Karcelero. Hala ba. Esta cárcel de exterminio que tortura y asesina y te rompe el corazón.